eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri Gipuzkoako Foru Aldundia zahartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Eta, era berean, Adin Berri helburu horrekin bat egiten duen telebista saio hau da. Eta horretarako, adinekoen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko ariketa fisikoa, garuneko entrenamenduak eta meditazio mindfulnessa egiten ditugu saio honetan. Animatzen zarete gurekin batera gorputza eta garuna martxan jartzera? Guazen ba! Egunon zurine, egunon danori, hemen gatoz gaurko honetan kirolapur bat eitzeko, oreka landuko, beste barik biroen elementu bakarra, koxin bat izan gora, etxeko koxin bat, aulki ba nahi bat laguntzeko, hau pasuek ongitorri danori. Bueno, hemen gatoz, oreka lantzeko horretan, eta betiko lez, behitxik eta gorazikoa, benga, guazen dano batera, esku mokorin jarri, hainka bat atzin, benga, guazen, astiro, astiro, bestea, batu hainkak, guazen, bat, lau, bost, guazen, bita bi, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, guazen, bat, bi, erdire, azkenak, bat, bi, erdire, oso ondo, bost aurreruntz, bat, bi, hiru, lau, bost, guazen atzea, bat, bi, hiru, lau, bost, oso ondo, zabaldu hainkak, buru beti erdixan, ukandu gora, guazen, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, sorbaldak, benga oso motz, bat, bi, hiru astiro, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar, guazen bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, benga, bixak, bat, bi, hiru, lau, bost, atzea, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, esku jarri mokorrin, behitxik eta gora, bat, bi, hiru, lau, bost. Esker eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, bueno, hasiko apur bat, askatu, gaurko lana izango da oreka. Oreka hori mantentzen, gogoratu beti, sorbaldak, garbiketa horretan, eta hasikona eskipinerara. Belaun batekin gorantz, astiro-astiro, guzti hau, alba da, libre bestelan laguntzakin. Bale? Eta bosgarrena, bum, gelditzu. Bat, bi, hiru, eskerra. Bat, gora, bi, gora, hiru, lau, eta bosgarrena, eta utzi hor. Bost, lau, hiru, bi, bat, askatu. Guazen, bat, bi, hiru, lau, eta oreka. Bost, eutzi, hiru, bi, bat, askatu. Guazen, eskerraz, astiro. Bat, bi, hiru, lau, bost, bost, lau, hiru, bi, bat, askatu. Berri zengo bariketa hau, askatu hainkak, gogoratu beti, ardatzetik, urten baik, bat, bi, hiru, lau, astiro, bost eta gelditzu. Alba da, larogetamar, ezin bada, hor, aldan lekun. Venga, askatu, guazen eskerraz, bat, astiro, bi, hiru, sorbalda geldik, lau, bost eta gelditzu. Bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu eskuma. Bat, astiro, bi, hiru, lau, bost, gelditzen, bost, lau, hiru, bi. Bat, askatu, askana, eskerrakin. Bat, astiro, bi, hiru, lau, bost eta gelditzu. Bost, lau, hiru, bi. Bat, askatu oso ondo,
askatzen dut, on bilatukot, ariketa bardine, belaunak ingora baina albos. Hainkak zabaldu, ardatzak alde batetik bestera, bat, bilatu erditxik, bi, oreka mantendu, hiru, sorbalda beti geldik, lau, bost, gelditzen, bost, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, oazen bestaldea, oreka mantendu, bat, bi, sorbalda geldik, hiru, lau, bosgarrena gelditzen, bost. Ezin bada laguntzakin. Bost, lau, hiru, bi, bat, oazen eskerraz, bardin, ardatzetik urten, bat, astiro, bi, hiru, suave, lau, bosgarrena, nahi bada horman ipini, bost, da eutzi, bost, lau, hiru, bi, bat, venga, eskumi gora, bat, oreka mantentzen, bi, nahi bada eskukor, hiru, edota ikutzen, lau, bost eta azkena gelditzu hor, bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo, askatu hor, honetorriko naz, atzetik aurrera. Ardatz hartu, hainkak zabaldu, jarri ardatz horretan, hainka bat atzin, eta aurreratu. Bat, bilatu atzin, vertikaltasune galdu barik, bi, astiro, hiru, oreka mantentzen, lau, bosgarrena gelditzen, bost, hiru, bi, bat, taldatu. Beste aldera, oreka mantendu, bat, astiro, bi, oso ondo, hiru, ardatza beti, geldik, lau, bost eta askana eta gelditzu. Garbitzen ariketa hori, garbitzen ezin bada beti laguntzakin, bi, bat, oazen eskerraz, ardatzetik urten eta bat, astiro, bi, gogoratu sorbaldak, hiru, oazen lau, bost eta gelditzen, bost, lau, hiru, garbitzu, bi, bat, venga, beste aldera, atzetik etorri, oazen, bat, astiro, bi, hartu, lau, bosgarrena gelditzen, hor, bost, lau, hiru, bi, bat, bale, askatzen dut, askatu hainkak, urtrago bat hartuko bontxe, venga, urtrago bat, oso ondo. Hona aleginduko na, lateral mantentzen, baina belauna etorri biharrenin, aleginduko na nere horpua asatzerantz. Hainkak zabaldu, hor, ikusten da ez da, horpua asatzera, hainkak zabaldu, venga, guazen, bat, bi, hau da nahi aldozue, horma batekin laguntzen, hiru, lau, eta ardatza mantendu, hiru, bi, bat, askatu. Beste aldera, kolpe hormiai, lagundu, bat, edota libre, bi, astiro, hiru, zabaldu, lau, bost gelditzen, garbitzen, hiru, bi, bat, askatu. Venga, guazen, bat, hor, bi, astiro, hiru, suave, lau, bost eta azkena gelditzen, bost, lau, hiru, bi, bat, askana bestaldera, bat, gelditzen, bi, astiro, hiru, oso ondo, lau, gelditzu hor, hiru, bi, bat, hau pasuek askatu, askatzen duton,
Da hon hasiko zena da elementu hori erabiltzen, ariketa bardinak eitzen, o berdintxu. Hau da, oreka hori apur bat apurtzeko, hainka baten jarriko naz, eta hasiko naz lehengo lez. Eskumakin, baina ez dut bilatuko alde isometriko bat. Bakarrik egingo eta aktibo. Zapaldu gogor, oazen, bat. Oreka mantendu, bi. Bizkarra zuzen, hiru. Lau, bost eta azkena. Bost. Aldatu, gogor zapaldu, nahi bada laguntzakin, betiko lez, ez nahi aspertuko esaten, oazen, bat, bi, astiro, hiru, lau, bost. Aldatuko xine, gogor zapaltzen, gertu, bat, bi, astiro, astiro, hiru, lau, oso ondo, bost. Gogoratu, gaurko ariketa danak, oreka hori mantentzen, ardatzen jarri, bat, gora, bi, hiru, astiro, lau, danok batera, bost. Oso ondo, honen gotena da, ardatzetik zuzen etorri garenin, zabalik. Zabaldu, zabaldu ardatz hori, nahi bada, etxin horma baten jarri, hor, bat, beste lan libre, indar guztikorra, bi, hiru, sorbalak mantentzen, lau, bost, eta aldatu. Aldatzen dut hor, zapaldu tope, gertu oso zabal, oazen, bat, astiro, bi, hiru, gogoratu bizkarra, lau, astiro, astiro, bost. Oso ondo. Venga, beste bana. Zapaldu tope, zabaldu, eta alborantz. Bat, tardira. Bi, hiru, hau pasuek. Lau, bost. Oazen bestera, aldatu. Tope zapaltzen. Venga, hartu ardatz hori, oazen, bat, astiro, astiro, bi, prisa gabe, hiru, lau, zabaldu, bost. Ondo, askatu, askatzen dugu rapur bat, gogoratu lehen egin duguenaz, honazten ga atzetik eta aurrera. Askatu apur bat, nahi da benak edan ure. Venga, zapaltzen dut hor. Atzetik, zabaldu hainkak atzera, ardatza mantenduz, sorbalda geldik, bizkarra zuzen, tirrinei sartu dute ondo, oazen, bat, atzera, bi, hiru, oso ondo, betik gogoratu, lau, balantza mantenduz, bost, eta aldatu. Tope zapaldu, atzera zabaltzen, atzetik, bat, astiro, bi, hiru, hau pasuek, bi azkenak, lau, bost. Ardatz aldatu, ikusten dozue, ez da, abiadurarik, oreka mantentzen, gertu, atzetik hasi, bost, bat, astiro, bi, hiru, suabe, lau, bost. Ben, aldatu ardatza, sorbaldak, hainka bat atzin, nahi bada laguntzakin, zelan ez, bat, laguntzen, aulki, bi, hiru, astiro, astiro, gogoratu balantzak, lau, bost, hau pasuek, askatu, askatu, askatu hainkak, da hon lehen golez. Hainkak zabaltzen dut, ardatza oso zabalik, aldatu eta orpuaz gora. Aldatu eta orpuaz gora, bale? Bost eskerrakin, bost eskuma. Venga, tope zapaldu, zabal, zabal, bat, bi, balantzak, hiru, astiro, lau, bost. Hau pasuek.
Ben, aldatzen dut, zapaldu tope, zabalik, 3, 2, 1, guazen. Bat, hori da, 2, 3, oso zabal, 4, 5, eta guazen aldatzen. Zabaldu, bat, astiro, 2, 3, vertikala mantentzen, 4, ikusten da ez da, 5, aldatzen dut, venga, azkena, porporreaz, gertu, bazen, astiro, bat, zabaldu, 2, zabaldu, 3, oso ondo, 4, 5, hau basuek, pikain, venga, urtrago bat, edan ure, venga, ure beti eskure, askatu, ariketa hau, aldein koixin bateaz, azkengo ariketa, behinik ingot, bape barik. Ardatzin jarriko tainka bat, beste hainka atzin, luze, eskuk luzatu, da horra leginduko naz, airera mantentzen. Hainka bat ardatzin laga, besti atzetik, besuk luze, eta ardatzin mantentzen, alba da. Nahi da benak, nik ingot koixin barik, nahi da benak, ariketa bardine, jarri hor, zapaldu tope, bizkarra zuzen, laguntzen, besuk luze eta airera. Bale? Nahi da benak, koxinakin, nik ingot bape barik. Venga, gertu, ardatza, inka bat atzin luze, esku luzatu aurrera, airera, mantentzen, 10 segundo hor, eutzi, arnasketa zaindu, hori da, balantzak eta beti garbitzen, alba da, horma, aulki horrekin, eta askatu. Oazen beste aldera, balantza garbitzu, aulki batekin, gora, gogoratu, ardatzetik urten barik, eutzi hor, eskuk luze, hainka bat atzin, 5, 4, 3, 2, 1, aldatu, ardatza, hainka bat atzin, eskuk luze, balantzak hartu eta luze, eutzi hor. Hori da. 5 azkenak, 3, 2, 1, askatu, oazen beste aldera, hainka bat atzin, besuk luze, ardatzetik urten, venga, 10 segundo eutzi hor, hori da, garbitzu edota laguntzakin. 5, 4, 3, 2, 1, eta askatu. Oso ondo hau pasuek, venga, askatu, apur bat, hainka, gerri, beso, nahi dana, eta guazen luzatzeko ariketa horrekin, hainkak batera, esku kokotera, astiro gora, hartu lasai, bota luze, astiro, ukandu kitxi. Hartu arnasa, esko bat atzetik, kolpeta. Suave, cambio. Venga, gurutzatu, biribildu ondo. Hartu arnasa, bizkarrera eta gora. Venga, berriz buelta. Hartu arnasa. Oso ondo, zabaldu ondo, eskumokorretik. Venga, guazen bat gora. Hartu arnasa eta luze goitxik. Cambio, astiro, gora. Hartu arnasa, luzatzen albora goitxik. Venga, guazen berriz buelta, eskatu. Beso horiek, guazen hainkakin, nahi bada laguntzakin, lagundu, behitxik kolpe, hortik gora.
bizkarra zuzen. Hartu arnasa, bestera, lagundu, hainka beti parera, hemenez, baizik eta parera, utzi hor, sorbaldak geldik. Venga, askatu, gurutzatu eskerra aurretik, bizkarra zuzen, ipurdixaz atzerut, oso astiro, lagundu bezukin, utzi hor. Hartu arnasa gora, astiro, venga, beste aldera, bizkarra zuzen, hartu arnasa gora, eta betiko lez, arnasketa bi hoiek, tope, hainkak batu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Oso ondo, astiro, astiro gorantz, eskerrik asko dan hori, hau pasuek, eta hurren arte zurin jarraitzen dugu. Ariketa fisikoa egin eta gero garuna jarriko dugu martxan. Osasun kognitiboa landuko dugu. Hau da, narriadura kognitiboa prebenitzeko ariketak egingo ditugu jolas modukoen bitartez Tita Alzheimerren eskutik. Bai? Animatzen zarete ez da? Horretarako Ane Iriondoren laguntza izango dugu. Bera, Tita Alzheimerreko neurobiologoa da. Goazen ba, berekin batera ariketak egitera. Kaixo guztioi! Animatuta garuna martxan jartzeko, badakizue gorputza aktibo mantentzea bezain garrantzitsua dela burua ere martxan izatea. Eta ondorengo bi ariketetan hori egingo dugu. Garuna landu. Horretarako ondorengo bi ariketak egingo ditugu. Hitz txanda eta aurpegiei jarrita. Askotan hitz bat esan nahi dugu, mingainaren puntan izaten dugu eta ezin gogora ekarri biltzen gara. Gertatzen zaizu ez da? Askotan, ura deskribatzeko gai gara, baina momentu horretan hitza ezin esanaz geratzen gara. Eta sarri, beranduago, beste zerbait egiten gabiltzanean, burura etortzen zaigu lehenago esan nahi genuen hitza, edo izena. Ariketa honen bitartez, lengoaia, hiztegia eta hitzak aurkitzeko arintasuna landuko ditugu. Egitekoa honakoa da. Nik definizio labur batzuk emango dizkizuet. Eta zuek, izki horrekin hasten den hitz egokia aurkitu beharko duzue. Arreta handi zentzun deskribapena eta saiatu hitz zuzena aurkitzen. Bai? Bagoaz ba lehenengoarekin. A izkiarekin hasten da. Definizioak horrela dio. Aspaldian ikusi nahi zenari esaten zaion hitza. Etortzen zaizue hitza? Badakizue zein den? Eman buelta bat buruari. Erantzuna, aspaldiko. Oso ongi. Ea ba bigarrenarekin. B izkiarekin hasten da. Eta deskribapenak honela dio. Likidoak edukitzeko beirazko ontzia. Zer da? Ba aldakizue? Botila da hitza. Oso ongi. Goazen hirugarrenarekin. C izkiarekin hasten den Nafarroako udalerria da. Tuterako merindadean dagoena. Bertan, bat egiten dute hainbat trenbidek. Erantzuna, tartetxo bat utziko dizuet. Castejon da. Oso ongi. Goazen laugarrenarekin. D izkiarekin hasten da. Gurean oso ezaguna da jaialdi hau, batez ere Donostian eta Azpeitian. Ba aldakizue zer den? Ze festataz ari gara hitz egiten? Bai? Oso ongi. Danborra da. E izkiarekin. Honela hasten da hitza. Eta Aitorren hizkuntz zaharra da. Gurea? Badakizue zein hizkuntza den? Nola ez jakin ez da? Euskara, bai horixe. Ea ondorengoa. F izkiarekin hasten da. Eta definizioa hauxe da.
materiaren eta energiaren ezaugarriez eta haien arteko erlazioez aritzen den zientzia. Bai, ze zientziataz ari gara hitz egiten? Oso ongi, fisika da erantzuna. Ea ba, goazen azkenengoarekin. G izkiarekin hasten da. Eta definizioa ondorengoa da. Autoak gordetzeko lokala. Badakizue? Bai? Hori da, garajea, oso ongi. Gustora ibilia ezarete, asmakizunetan? Orain, hitzetatik irudietara pasatuko gara. Ados? Goazen ba bigarren ariketarekin. Aurpegieri arreta da orain egingo dugun ariketa. Aurrekoan bezala, ariketa honen bitartez arreta eta oroimena landuko ditugu. Hain zuzen ere, pertsonen izenak ikasi eta gogoratzeko zenbait estrategia landuko ditugu. Izan ere, norbait aurkezten digutenean, aurpegia erraz gogoratzen dugun arren, izenarekin gogoratzea gehiago kostatzen zaigu. Gaur ere, hainbat pertsona agertuko dira pantailan, eta haien izenak oroitu beharko ditugu. Gogoratu horretarako gako batzuk. Bat, arreta guztia izenean jartzea. 2. Izena errepikatzea. Eta 3. Atentzioa ematen digun edo gertukoa zaigun zerbaitekin lotzen saiatzea. Hartu tarte bat dena ikusteko. Bai? Orain saiatu aurpegieri dagozkien izenak jartzen. Loturaren bat egin duzue? Joseba eta Andoni betaurrekodunak dira. Eta Carlos gazteena. Eta Jon ile luzeduna. Zer moduz moldatu zarete? Ongi? Garrantzitsuena saiatzea da, eta burua aktibo izatea. Beraz, ez tematu erantzun zuzen kopuruarekin. Garrantzitsuena ariketa burutzeko egindako esfortzua da eta. Etxean ere entrenatzera eta lantzera animatzen zaituztet. Horretarako, ondorengo ariketa proposatzen dizuet. Oroimen semantikoa aldatzeko ariketa bat. Oroimen semantikoa, gai desberdinei buruzko ezagutzak biltzen dituen biltegi moduko bat da, kutxa moduko bat. Hori lantzeko sukaldeko tresna desberdinak kuaderno batean idaztea proposatzen dizuet. Jarraitu orden bat, adibidez, lehendabiziko sukaldatzeko ontziak, ondoren mai tresnak, gero janari ateratzeko ontzimotak, honela atalez atal. Bai? Gaurkoz nahikoa eragin diogu gure garunari. Hortaz, orain erlaxatzeko garaia heldu da. Zurinerekin uzten zaituztet. Kaixo berriz ere, gaurkoan gorputza ez ezik garuna ere martxan jarri dugu dagoeneko. Eta saioa biribiltzeko, orain emozioak landuko ditugu. Bai, goazen elkarrekin meditatzera. Beti bezala horretarako aulki bat, banku bat edo estergia bat izango da beharko dugun gauza bakarra. Bizkarratente dugula eseriko gara inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarriko dugu oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea.
Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Arnasa hartzean, arnasa hartzen esan dezakezu barrutik. Eta arnasa botatzean, arnasa botatzen. Gorputza egiten ari dena adierazten duzu pentsamenduarekin. Hori egiten duzun bitartean, gorputzaren eta buruaren arteko harmonia sentsazio atsegina sortzen da. Zure burua beste pentsamendu batzuetara joaten denean, gorputzaren zati bat tenkatu egiten da. Zure burua pentsatzen harrapatzen duzun bakoitzean, kontura zaitez zure gorputzeko zein atal tenkatu den. Jarraian, askatu gorputzaren tentsioa. Eta ikusiko duzu,
pentsamendua ere askatu egiten dela. Beste pentsamendu bat sortzen denean, ohartu zaitez zure buruak zer nolako indarraz heltzen dion. Kontura zaitez indar hori gorputzeko tentsio bat dela. Eta askatu tentsioa. Bueltatu, arnasa hartzen, arnasa botatzen. Prozesu bera errepikatzen da une oro. Burua pentsamendu batekin nahasten da. Eta pentsamendu horrek gorputza tenkatzen du. Gorputzaren tentsioa askatzen baduzu, pentsamendua desagertu egiten da. Egiten duzun bakoitzean, arnasketan hartzen duzu atsedena. Arnasa hartzen, arnasa botatzen. Beste edozer egin nahiean, areagotu egiten da tentsioa buruan eta gorputzean. Burua arnasketa behatzen ari denean, arnasa hartzen, arnasa botatzen, parte hartu gabe, aldatzen saiatu gabe, lasaitasuna eta harmonia areagotu egiten dira. Arnasa hartzen, arnasa botatzen.
praktika ezazu astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Zer moduz sentitzen zarete, gustora? Lasaitasun honekin agurtzen zaituztet, baina joan aurretik kontuan izan garuna entrenatzeko ariketa bat proposatu dizuela Anek. Etxeko sukaldean dituzuen tresnak eta erremintak gaika zerrendatzea. Etxeko lan horrekin agurtzen zaituztet eta hurrengo adin berri saiora arte. Mila esker!